Gaurko protagonista, Aida Izpurua Saratarra izanen dugu, Euskal Herriko Eskolarteko bertsolari xapelketa irabazi berri du 3. aldikoz. Ikasleen azterketak egun hauetan eta aurten lehen aldikoz Euskaraz gainditzeko parada dute zonbait gaztek Euskaraldiaren ikurra soinean duten erakasleekin. Eta gaur bero xapa, klimaren berotzeak arrangurak sortzen ditu gure laborarien artean ere, aterabidean bila dabiltza, egokitzea ezinbertzekoa dela diote. Arratsalde on Ainoatik ikusten duzu, gu beti eskuin eta ezker ibiltzen garela, erreportaiak aktualitatea aipatzeko ongi etorri deneri. Aste honetan, iragaiten dira Basoko ahozko handiak ikastetxe ezberdinetan. Lasaitua orain eta bakantzak profitatzen alko ditugu, beraz, kontent. Ongi, epaileak sintxoak ziren. Bai, konteniz, baina alairi pentsatzen gehiago ikiten alko nuela euskaraz. Eta galderak frantsesez egin ditut. Batzuek, frantsesez pasa izan behar dute. Pasatzen dena da euskaraz pasatzeko txapa bat zen behar zuten, nik nire irakasleak ez zuten txapa hori, beraz, frantsesez egin dut, maleruski. Frantsez pastuz, beraz pixkatzaila hizkuntza aldetik, baina ongi. Beste batzuek aldiz, euskaraz, baina ez pentsatu bezain ongi. Gizona frantsesa zen eta emaztea euskalduna, eta gizonak janata beharko zela horrekatu hauzkoa, erdiz frantsez eta erdiz euskaraz. Ez zu dena egiten ala euskaraz, besteaz ez dugu notatzen al. Hala ere, ikasleek esperantza txikitzen dute urrengo urteetan egoera hobetzeko. Duela urte bat edo bi, brebeta janik utzi dute euskaraz egiten, ez banez trompatzen, beraz orain espero dugu basoarentzat ibiliko dela ere, eta pentsatzot ibiliko dela, urrengo urteetan. Espero euskaraz dena pasatzen alko dela, bai behidatzia eta bai ahozkoa, baina esperantza txikitzen dugu. Udauntan ere bero xapa jasan behar dute dugu, agerian dena klima berotzea dugu, iaz urterik beroena izan genuen mundu osoan, lehen lehuan direnek gure laborariek aldaketa hori ongi sumatzen dute. Lehenik behar da onartu, arua kamiatzen dela, kamiatu dela eta kamiatuko dela. Eta behaz gure lanean hartzeko, gure produkzione egiteko moldiak haintxe hor geruan kamiatu berkotu. Senditzen ditugu eguraldiak ez direlakotze gonkorrak, baditugu uda izigarri idorrak, ondotik uda izigarri euritsuak, baditugu kabalen eritasun berri batzu, heldu direnak, ulitxa batzuingatik, eta hori ere beroketari lotia da. Negurik ez da gehiago, karroinik ez da kasik bate. Dila 30 urte karroina bat zen azkar bizpairu bi hastez beden segidan. Igan udan beharrik euria egin du ere bai, igan lagazkenien ere bai. Ena dila bi urte ikeragariko idortea zaugutu ginuen. Karalak ere gaizki ziren, gure enetxaldeko hartuare gaizki. Berotzeari buru egiteko gas emisioak mugatu behar litaizkela, baina hori lortzeko garraioan aratunatak ere mugatu behar direla diote laborari batzuek bildotxaren inguruan eman dezagun. Zelanda berriko asurki heldu da itsasuntziz, 6 hastez emaiten du hunate etortzea eta 5 eurotan kiloa saltzen da, karkasa. Aldiz, asurki konvenzionel lekukoa saltzen da lurberin bidez edo asuria bidez hameka kilo euro karkasa, nik saltzen dut biologikoan 14etan karkasa osoa. Etxalde batek unaimeste kapazitate balin badu, ez du izan behar doble kabalerik edo hiru aldiz gehiago, zenta bestela beti merkatuen menpegira, beti galtzalegira. Berotzearen aintzinean egokitu beharko dela, argi da, elikagai sektoreak ere bete-betean jasaiten baitu. Argi ematen du epe luzerako, gaur arte bizi izan ditugun ekoizpen sistemak, izan diten laborantza mailan, baita ere elikagai transformakuntza mailan, arrapentsatu behar direla osoki. Limitak dituen planeta batean gira, limita horiek, bat dira 9 limita, uste dut 7 danik gaindituak direla,
eta ezin dugu horrela segi, zeren mugu hiltzaile baten kontra azkarki ari gira joaten. Egokitzea beharrezkoa eta lehen hobe. Ba guk lantrigi transformatzaile gisa baita guri lotuak diren laborariek behar dugu pentsatu ekonomia sistema berri bat, berriztatzaile bat, nun gure ondorioa ingurupenari buruz izango den ez ezkoa, ez limitetatik jaratago joiten dela, baina sortzailea eta bizia berriz, bioanistasuna eta bar sustatuko dituenak. Fotovoltaikoa garatu, segura baliatu, zorain baino gehiago, eta erne klima aldaketak ondorio frango izan baitezake. Kalitatean bai ukaiten aldu, ororen gainetik kantitatean eta oreka ekonomikoan. Zeren urte batzuek egingo dute gure hartzainak obligatu direla erostea saldaria munduko merkatuetan, eta horrek desoreka hain gogorra sortzen aldu nun desagertzeko fase baten ere sartzen aldiren, eta beraz haien ondorioz gure existentzia ere jokoan izartzen alda. Kabalen bizi kalitatea ere zalantzan, ura eskas jadanik, eta adituen arabera ibaien maila apalduko dela 1,8 ondoko urteetan Pirineoetan bertan, denbora berean itsasoaren maila igoko da ere, azken urteetan begibistan dugun klima berotzea dela eta. Aira Aizpurua Saratarrak Euskal Herriko Eskolarteko bertso txapelketa irabazi berri du 3. aldiz. Orain arte, Beñat Gaztelumendik soilik erdietsi zuen marka. Egan, ez nuen sobre espero zen eta egia da maila aski parekatu izan zela finalean, baina pozandia, eta nola ez nintzen sobre momentu hortan, berean burua, piskat ahiduraz, baina pozandia. Aira Aizpurua Ibargarai. Egiazki ez biziki desberdina izan zen beste finaletatik, eta ez bate burua hor, eta orduan aski lasai nintzen. Lortu nuen bestean bertsoak entzutea eta ongi pastea besteak entzunez ere, beraz biziki kontent. Musu bat urbilekoei, gibelekoei beste bi. Pentsatu ginen, bozenako ez dugu fiskat, ez dakit, hausten bederen agurrarena bukaerako gauza bat, eta da bakarka egiten den gauza bat dela, baina atxamaiten dugunez, badela zinez elkartasun bat gure artean, nahi ginen hori eraman holtzara eta fiskat praktikara. Beraz, pentsatu ginen elgarrekin egitea, eta gendean nola azken urtea ginen, gehi azken aldean, elgar lagundu dugun, eta elgarren bide lagun izan giren ez da adinkeritik, baina bagoaz, eta fiskat usteko holtza fiskat bestendako ere, saiatzeko eroso izan. Bestentzat. Ez dugu neurtu gaitzaten, kantatzen eta gaitzerdi. Justuki biak giren piskat txapeldunak, eta egia da gero txapelek presio piskat emate izutela, eta gure kalterako bilakatzen da. Eta horren nahi ginoen aldarrikatu, guk egiazki bertsutan kanatzen dugula plazeraren dako, eta txapelketetan parte hartzen dugula, baina gero nahiz talea den nahi dugula ongi pasa eta elkar babestu. Elkarri eskutik helduta, egin ez dugu igeri. Eta aurten korronte azkarren erdian igeri egitea egokitu zaio Aizpuruari. Finala, basoa hasi bezperan jokatu baitzen, buru belarri azterketan murgildua zela. Baina lizeoan bakarrik ez, holtzan ere usu pasatzen ditu azterketa intelektualak bertsolariak. Bertsoak bai galtzen du, batzutan gai batzua erantzutea, eta batzutan gaizkisen izaltziraz, eta behar ez duzu gogoetarik edo ez duzu zure iritzirik gauza baten gainean, eta nahiko zenuke agian garatu. Hartza da tartea, gai batzuei buruz, nik zer pentsatzen dut hori buruz. Gerrari buruz egin nahi nuen. Gero eskolartekoan egia da, 14 urtetik 18 urteko txapelketa bat dela, beraz gaiak ez zirela baitzpada hain kompleksuak, baina egia da ez dela egisak gazte bat entzat, baitolarik hainitz galdera eta hainitz pentsamendu bere buruan, behar gai bat baduzu eta ez da egisa holtzara ikutzea eta edozein gai erantzutea.
Prestakuntza hori aita eta anaia gaztearekin egiten du Airak. Azken hau, gainera, Unax Aizpurua, aurten finalean aritu dena, naiz eta honek ez zion bere biziko presio edo kezkarik sortu. Egia da hori gertatzen dela, eta nire gertatzen zait lagunekin ere hainitzetan, baina Unaxekin, zakit, desberdinanik ez dut bat ere kezkarik senditu, justuki xora konten itzen ara holtzan bera horizatea eta elgarrekin partekatza holtzari eta ikustea gainera egeusitu zuela. Netzat plazikoa itzen da bera entzutea eta hiperkonten itzen bera hori ikustea. Egeta bezala, egeta baitzara. Aira eta Unax Aizpuruaz gain, Naia Etxeberri Baxenafartarra ere lehiatu da finalean. Txapeldun orde izan da gainera. Hori gutxi balitz, azken 5 txapelak 3 emazte lapurtarren artean eskuratu dituzte. Ipar Euskal Herriko bertsolaritza indartsu dagoenaren adierazle. Eta eskolartekoan bere ibilbidea 3 txapelekin itxita, Airari gorputzak orain. Pasoa pasa dugunain ustez derek behar dugula pausa bat, baina gero ikusiko udan plazak suertatzen badira ongi pastea eta ikusiko jalduen urtean ez dakit oin onura noan, baina naizen lekuan ikusiko bertsoak ze segida daukaren den. Edo zein dela ere segida hori gozatzeko izan beri. Eta zuen gozamenerako June Aiestaran Gipuzkoako txapeldunarekin abestu zuen agurarekin jaso gaurko gurea ere. Bihar arte. Holtza hau erosoago, bihurtu duzuen eri, oilanda izan nahi dugu, ez dugu izan nahi azeri, zutabeak behar dira, ez izateko zailegi. Ez dugu neurtu gaitzaten, kantatzen eta gaitzerdi, nahiago dugu urratsak, egin erdi eta erdi, urain gazi gozotan, nahi baldin badugu segi, elkarri eskutik helduta,